Plazara, euskara plazara, euskaldun irakasle eta ikasleok dantzara, plazara, dantzara, Zeraren indarrak ordea etorkizun berri
plazara, plazara, dantzara, geure herriaren geroa baigara. Baiti, arrebatan nahi, guk ere herri bat izan nahi.
Biztan da, gertutako emaitza. 2008 urtetik hona, lortu izan dugu, 100.000 kutxa banatzen. Horrek izan dugu, 1.100.000 euro banatzen dugula euskalgintzaren alde, Nafarroko hegoaldean eta herrialdean. Hala ere, asko daukagu egina, baina asko falta dago egin ere euskarak normalizatzea zonalde honetan. Eta horretarako ekartzen handiena badela zazpi hauek hautatzea. Hemen ez gaude zezenketa bat ikusteko. Kontzertu berezi bat antolatu dugulako eta ondo pasatzeko baizik. Tuteran, euskaraz eta auzolanean. Izan ere, euskaraz bizitzeko espazio berriak behar ditugu Nafarroa erdialde eta hegoaldeko euskaltzaleok. Eta espazio hori sortu eta hartzen ari gara. Gaur hemen tuteran bezala, beste hainbat plazetan. Sartagudako kaleetako hormetan, euskaraz ere irakur ditzazkegu kaleen izena. Herriberriko gazteluaren harrietan, euskarazko musika doinuak eta irudiak aurkitu ditugu. Union Tuterako neska eta motilen futbol partiduetan, euskararen presentzia errespetatzen da. Mendigorriako frontoi eta jolastokietan, bertako haurrak euskaraz jolasten entzuten dira. Aspaldian, Ager Bazkonun deitu zuten zonaldean. Gerora, administratiboki, zona Nobaskopona izen itxusiarekin markatu zuten eremua. Baina gu, bestelako mapa marrazten hasi gara. Ager eremuaren mapa berria. Garezetik Kortesera eta Bianatik Zangotzara. Hainbat ideia gauzatu ditugu eta are gehiago gauzatuko ditugu hurrengo hilabetetan bertako euskaltzaleok. Agerraren aldia dela sinestuta baikaude. Lehenengo ekintza horiek errepikatu eta biderkatuko dira. Ludoteka gehiago antolatuko dira. Ekoizlen lan eremuan euskara plan gehiago abiatuko dira. Kali zendegia euskaratuko dira herri gehiagotan. Bardeetan herri lasterketa handi bat eta kontzertu eta emanaldi berriak egongo dira. Ager eremuan, herri edo euskaltzale bakoitzean, bere behar eta ilusioen arabera, hasia gara euskarari herriko plazetan lekua egiten. Eta euskaltzale bakoitzaren inguru hurbileko loratze horrekin batera, erronka nagusia dugu hurrengo urtetan, saretzea. Herri eta eskualde bakoitzeko euskaltzaleok bata bestea ezagutu, zaindu zein laguntzea. Eta bata bestearengatik ikusi eta ikastea. Mugimendu anitz bat izango da agerraldia. Eta gainontzeko euskal herritarrok zer? Beharrezkoa da gainontzeko euskal lurraldetako euskaltzalen parte hartzea. Gaurko eguna utziko du nahiko argazki eta elkarrizketa erakusgarri. Auzolanean, ari garen 300 gora lagunen artean eta laster taularatuko diren musikarien artea, hainbat dira euskal lurraldetakoak. Bitarteko eta sormen ugari beharko da, hemen beste lekuetatik ekarri beharko direna. Mugimendu horrek lagunduko du hauzko berriak hartzen euskararentzat Ager zonaldean. Horixe da hemen bizitzen ari garena, horixe da agerraldia. Ongi pasa eta gora agerraldia.
Batu baino